Antolatzen den 15 kilometro karrera bat da, bai? Zu espanga beti forman zauden. Karreraz beritza urte osoa. Bida horretara, Gerezitraien karrerara etorri zara irabazteko asmoarekin. Zure helburua da ahal dena egin irabazteko. Etorri zara besterik gabe karrera bukatzeko asmoarekin. Zure helburua da mendia, herria eta jendea disfrutatzea. Gainera, bakizu azken korrikalari iritzi arte lutza eta tortillak ez dira jarro. Orduan alde horretatik presare gabe. Aurretan banekien dagola kriston karrera eta ni noski ona heldu naiz printzipioz parte hartzera. Baini entrenatzen, hortxe ibiltzen naiz. Nekatzen eta nekatzen. Zeua, postuak ez omen du inporta. Da gero denak kritika. Naiz ni atope Talo txatuta ez nago Zeren bizitzan esan zaidazue Nork ez zu nahi beti gehiago Beti gehiago, beti lehena Ez dut ulertzen kritika Esaidazua zer lortzen duzu Metara
Espainiara joan, ta egin behar izan nuen botaka. Banik azkena izatea beti, hori izaten dut nahiago. Azkenak beti jaso ohi ditu, herrian animo gehiago. Ni lider bat naiz, beti da ni. Ez da polita. Baino eskola izan behar dala, daukat eskolatik ikasita. Lehena izateak ez du babaina, zuk uste hainbeste luxu. Ze gero hor tortilla jateko, itxaron beharko nauzu. Egia esan bihotza irokiko dut, ez dut nahi bide honetatik segi. Ez dakit zergatik dauden gure inguruan hainbeste matxaka, ez dute bira matxaka Egia da bai, zenbat matxaken, gu horrela bizi gara. Ez alduzu nahi gu elkarrekin, iristea helmugara. Ni elkarrekin gustora noa, baina hau ezin dut uka. Kompetizio zena ateratzen zait, karrera antolatuta. Nenga goazen gu elkarrekin, naiz ta hori izan arraro. Eta maitzean utziko dizut, heltzen pixka bat lehenago. Nere ametsa podiuma da, neskak eta txampaina haze pasada.